Ikasketa teknikoak emakumeen artean bultzatzea da talentatu programan daukagun helburu bat. Emakumeen 9%ak bakarrik aukeratzen dauz lanbide heziketan STEAM ikasketak eta unibertsitatean 31%ak. Eta zenbateko hau igo beharra daukagu danon artean. Batez be, gure inguruko enpresak perfil teknikodun pertsonak behar da bezalako lanerako eta bebai emakumeari lekua eman behar jakelako zientzia eta teknologia munduan. Nik gaztetatik institutuen hienetik ikasitxuaz hizkuntzak, ingelesa, frantsesa eta alemana ikasten eban garaiaretan. Eta ingenieritza bat ikesten danien, hizkuntzak garrantzitsuk di eta atzerriko egonaldixek hori itxen dabe laguntzen dabe hizkuntza horietan maila bat eukitzen. Hizkuntza oso garrantzitsuzi, ze gaur egun globalizazioaz, internazionalizazioaz eta horregaz danaz, gure taldin dauzen amendazen jentik dauke inglesa, frantsesa, gehien bate horitzen duguna eta alemana biarratxeko, kudeatzeko, bezerukin eta kudeatzeko. Gure biharreko teknikune biharra etxeko ingenieritza derrigorrez eta ingenieritza bat modulo berezizataz hemen ingurun bai eta danin laguntzen da benak. Dibujun, diseinun, eroserolako perfile eukizkio balixo dago hemen biharra etxeko. Usten dut garrantzitsua dela neskak arlo desberdinetan ibiltzia, ez bakarrikan betiko klitxe horietan, ez? Eta ena, astuko sekulea, matematikako irakaslik esaztanela behin, nahi noan la zientziako horit esaztanela. Zuk itxezun beste galderaz, eta zazen neska kuriosiaz, ikerkuntzi etorriko atzen ondo ez da. Eta hor bizkatera bakinean ikerkuntza mundun sartzi, eta zebeti guzta izan gazta eta kuriosia eukixan do, gauzak ulertu eta gauzako betzi eta gizartia launtzi bizkatez, aurrerapen horrek moten. Emakumeak ez dituztelako ikasketa hauek egiten. Orduan adibidez Maierren ere ingeniero bat behar danean, entrevistetara 6 mutil datoz eta behar badanin 2 neska bakarrek. Orduan hori nahi baldin badugu berdintasun bat lortu, egin behar duguna da ere animatu ikasketa horiek egitera. Nik ikasine banean, emakumeen kopurua txikia zen. Nik ezagun neuke, 20% baino gehiago esala egongo. Baina du positiboa, gaur egun nire lagunen artean 11 emakume daukatez ingeniera dizenak. Nire laneko ibili zier, nesken presentizi ez da izen handixe, esan, baina azkenengoko urtiten ikusten da apur bat igoten doiela. Jakinarazteko zientzia eta teknologiaren garrantzia eta emakumeen presentzia historiaren zehar oso garrantzitsua izan delako ere zientzian eta teknologian. Neskak arlo tekniko eta zientzia mundu honetan asko daukagule emoteko eta batez gainera mutilek ez dauki esan gauza batzuk igual aporta guain kezela, ez? Eta mundu honetan sartzera eta badago leku danontzako, bai. Nik neska guztik animako neban karrera zientifiko ero ingenieritzakuk etxea, zenik nire bizi profesionalen zier ikusirot kapazidade asko rakauzela eta euran burungan konfixateko eta aurrea etxeko. Ze ni hemen bana eurape eunen baten aldio. Azkenian helburua hori izan behar da, ez? Hobekuntza. Eta horrek betetzen baldin bazaitxu, primeran joango jatzu bidea.
Zientzia eta teknologia etorkizuna dira, egin salto ikasketa teknikoetara.